Ongi etorri, adiskide maiteok. Hemen naiz berriz ere. Prest al zaudete beste behin historiaren zurrunbilo zoro bat burgiltzeko? Hartu lekua, gaurkoa ederra izango da eta. Gaur zuekin Amerikaren konkista. Liburu batzuetan aurkikuntza bezala dago deskribatuta. Baina jada jendea han zegoenez, ez da berez aurkikuntza bat, bakarrik aurkitu zutenentzat, hau da, europearrentzat. Lau mila 606 eguzki zikloa da, 16 sotzeko 223 kina. Aparteko giroa dago eta arumak artoa jasotzeko baliatu du goitza. Batean, hondartzako kaioak egan atera dira, izugarriko iskanbila sortuz. Burua altxatu eta egurrezko erraldoi bat ikusten du itsasotik gerturatzen. OIE bat da. Objektu igerilari ez ezagun bat. OIE. OIE. Aiztoa eta hartaburu bat eskuetan dituela, zutik jarri eta zurezko erraldoia urertzean nola geratzen den ikusten du arumak. Bertatik zilarrezko izaki batzuk ikusten ditu jaisten. Bera bezalakoak dirudite, baina oso ezberdin jantzita daude. Hondartzara iritsi eta beraiatoko bat hurbiltzen zaio. Ulertzen ez duen hizkuntza batean hitz egiten dio. Aiztoa eta hartaburua eskatu eta liburu bat ematen dio trukean. Hasi da Amerikaren konkista. Arumak artoa jasotzen zuen unean, Europan 1492 urtea zen, eta Europa eta Asia arteko merkataritza krisi batean zegoen. Zetaren bidea, etena zegoen Imperio Otomandarraren zabalkundearen ondorioz, eta Europarrak Asiara joateko bide berrien bila zebiltzan. 15. mendeko hazkunde demografikoaren ondorioz, espeziak beharrezkoak ziren elikagaiak kontserbatzeko, eta tinteak aldiz arropa gehiago produzitzeko. Bide berriak aurkitu nahi horretan, Portugaldarrek kostako navigazio bidez Asiara iristeko modu bat topatu zuten Afrika inguratuz, baina oso luze eta arriskutsua zen. Bitartean, Cristobal Colón izeneko tipo batek ideia bat izan zuen. Mundua borobila zena jakina zenez, eta oraindik jakina den bezala, borobila baita, Atlantikoan zehar nabigatuz, beste aldetik iritsi beharko ziren Asiara. Ez da inkomplikatua, ez da? Bere bidaia finantziatu nahian, Portugalgo erregari azaldu zion bere plana. Baina hark ez zuen ezer jakin nahi izan ideia zoro hartaz. Hala ere, tipo burugogorra zen Cristobal eta bigarren saiakera bat egin zuen Espainiako erregina katolikoekin. Isabel eta Fernando, arinarin eta fandango. Horiek hobeto hartu zuten proposamena eta akordio bat sinatu zuten. Aurkitzen zituen lurrak koroarenak izango ziren eta Kolon bera izango zen lur horietako gobernatzaile. Bidaia gauzatzeko 300 pertsona eta 3 itsasontzi eman zizkioten Pinta, Niña eta Santa Maria karabelak. 3 itsasontziak 1492ko abuztuaren 3an atera ziren Huelbako Palos herriko kaitik. Bidaia luzea izan zen eta urriaren 12an hartu zuten lur Karibe itsasoko Guanahani irlan, San Salvador izena jarri zioten. Kontua da, Kolon eta konpainiak Mongoliar imperioko lurraldeetan zeudela uste zutela, bertakoek beste lurraldetara seinalatzen zutenean bere etsai kanibalei buruz hitz egiten zietelako. Kolonen plana munduari buelta ematea zen, baina ez zuen espero tartean lur ez ezagunik topatzea. Are gehiago, Kolon bera hil egin zen kontinente berri bat deskubritu zuela jakin gabe. Horixe izan zen Amerikaren aurkikuntza edo iritsiera hobe esan da. Eta iritsiera baino, iritsierak esan beharko genuke. Lehendabizi Siberiako biztanleek topatu zuten lurura duela 15 edo 20.000 urte inguru. Tira, ez dago adostasun formalik dataren inguruan, eta gainera ez dakigu lurrez edo itsasoz heldu ziren. Ondoren, polinesiarrak ere iritsi zirela uste dugu. Badira Txinatik ere iritsi zirela uste dutenak. Kristo ondorengo 1000ean bikingoen txanda izan zen, eta baita baleazale euskaldunena ere mende batzuk geroago. Bai, existitu izango balitz, dagoeneko TripAdvisorreko kritikak ere izango zituen. Baina itxaron pixka bat, ireki parentesi. Nork idazten du historia ofiziala eta zein ikuspuntutik? Europarrek, gizonek, zuriek, ikuspuntua horren araberakoa da. Eta Amerikaren aurkikuntza arumaren ikuspuntutik kontatuko bagenu? Historia ez da zerbait monolitikoa, nire gorputza alkandora honen barnean bezala. Boterea harremanen araberakoa da, garai historikoaren araberakoa, eta denbora igaroa ahala aldatzen edo moldatzen joan daitekeen kontakizuna da. Historia gertakari historikoak ulertzeko saiakera bat da besterik ez. Itxi parentesiak, mila esker.
1484an Tordesillasko ituna sinatu zen Espainia eta Portugalen artean. Tratatu horrek Ozeano Atlantikoa eta mundu berria konkistatzeko eta nabigatzeko eremuen banaketa ezarri zuen. Cabo Verdeko uharteetatik 370 legoara ezarritako lerro baten bidez. Monopolio horrek hautsak arrautu zituen Europan zehar. Lehia honetara batu ziren Frantzia, Herbeherak, Ingalaterra eta Errusia, baita Danimarka, Norvegia eta Suediak osatutako hirukotea ere. Beste inork etorri nahi du? Tokia, baitzeko. Gaztelako koroak Karibeetako irlak, Mesoamerika eta Tahuantinsuyu edo Inken lurraldea konkistatu zituen lehendabizi. Ondoren, esan bezala, Portugaldarrak iritsi eta zegokien zati hartu zuten. Brasilgo kostaldea konkistatu eta apurka barnealdera saltu ziren. Kontinente berrira iristen urrengoak ingelesak izan ziren 1487an Juan Cabotoren espedizioaren bidez. Ondoren, Frantzia etorri zen 1524an Beratzanoren espedizioarekin. Horrek Ipar Amerikan jarri zuen begia. 1608an Quebec hiria eraikitzuten eta handik ia iparralde osoa konkistatu. Une batean, Kanada eta Louisiana arteko lur guztiak beraien esku egon ziren. Horretaz gain, Antilletako irla batzuen jabetza ere eskuratu zuten. Garai berean, ingelesek ere Ipar Amerikan zehar zabaldu zuten beraien imperioa eta 13 kolonia eraiki zituzten Massachusettseko badiatik hasita eta Georgiara iritsi arte. Frantziar eta Britaniarren arteko liskarrak etengabeak izan ziren eta horrek guztiak Estatu Batuen independentzia gerrara eraman zituen 1775ean. Herbeheretarrek ere bazuten zer esan lehia horietan eta Hego Amerikan eragina izan zuten, Surinam edo Karibeko irla batzuetan besteak beste. Baina itxoin, Amerika gora eta Amerika bera gabiltzala, ze gertatzen da Abia Yalarekin? Jakin dezazuen, garai hartako hainbat herrialde Amerikarrek eta gaur egungo indigenen ordezkariek Abia Yala bezala izendatzen dute guk Amerika deritzogun hori. Ez horregatik. Nola ez, mugimendu horiek guztiek indigenen erresistentzia piztu zuten. Indigenak kopuru zein lurraldearen ezagutza aldetik gaientzen baziren ere, Europarrak ekarritako gaixotasunak sarraski izugarria eragin zuten. Gaixotasun horiek ez ezagunak ziren Ameriketan, eta esan dezakegu arma biologiko izugarrian bilakatu zirela. Indigenen sistema immunitarioak ez zuen gaixotasun horien ganako defentsarik eta ondorioz 100.000 pertsona hil ziren. Batzuetan, nahita ere kutsatu zituzten, gaixoek erabilitako arropak edo mantak indigenei oparituz. Horretaz gain, espainiarrek buruzagi lokalekin sinaturiko aliantzek indigenen indarren banaketa ekarri zuten. Europa eta Amerikaren arteko harreman horiek gaur egun tokian tokiko zatza jotzen ditugun hainbat gauzaren ezarpena ere ekarri zuten. Adibidez, Europan ez zegoen patatarik Amerikatik ekarri arte. Ez da arto, tomate, tabako edo kakaorik ere. Eta ez da sifilisik ere. Artoa, bastante hobeto. Kontrako bidean ere, antzeko zerbait gertatu zen, eta gaur egun Amerikan ohikoak badira ere, garai hartara arte ezin zen bertan platano, kafe, behi edo zaldirik topatu. Adibidez, ez da gripea ere. Konkistaren ondoren, 3 lurralderen arteko merkataritza hasi zen, merkataritza triangeluarra. Merkataritza triangeluarra 3 portu edo eskualderen arteko merkataritza da. Definizio batuen arabera, eskualdearen arteko desoreka komertzialak konpontzeko sistema bat izan da. Nahiz eta askotan, edo gehienetan, desoreka horiek areagotzeko balio izan duen. Amerikaren konkistaren garaian, kapitalismoaren hazia landatu zuen merkataritza sistema horrek. Europarrek, Ameriketatik nekazal lehengaiak zein metal preziatuak inportatzen zituzten eta horretarako Afrikako esklabuak erabili zituzten. Bermudetako triangelua. Hor hasten da nolabait gaur egun ezagutzen dugun mundua. Alegia, mundu mailako potentziek lurraldeak okupatzen dituzte, eskulan merkearen bidez lehengaiak esplotatzeko. Hori guztia nola ez dagoeneko boterea duten gizarte klase edo estamentuen irabaziak maksimizatu eta aberasteko asmoz. Merkatu librea. Bai, ni naiz. Aha. Ja. Aha. Ja, literal. Vale. Bai, esan gotzat. Vale. Vale, ba. Oie, musu bat, Bai, udengo arte. Buah.
Mota askotako zapalkuntzak azaleratzen ari gara Amerikaren aurkikuntza, iritsiera, konkista edo kolonizazioaz hitz egiten ari garen honetan. Europako herriek beste kontinenteak zapaldu zituzten. Alde batetik, klase zapalkuntza bat ematen da, konkista hori klase boteretsuek gauzatzen baitute. Bestetik, arrazakeriazko zapalkuntza bat ere badago. Europarrek B mailako gizaki moduan ikusten baitzituzten indigenak. Bi zapalkuntza horietan jarri da arreta orain arte, baina gaur egun feminismoari esker zapalkuntza hirukoitzaz hitz egiten da konkista eta kolonizazio prozesu horietaz hitz egitean. Beraz, klase eta arraza zapalkuntzaz gain, emakumeek hirugarren zapalkuntza bat ere pairatu zuten emakume izate soilagatik. Alegia, genero zapalkuntza. Ehunka eta ehunka dira idatzietan gorde diren kontakizunak non emakumeak bortxatuak izan zirela kontatzen den lasaitasun osoz. Konkistatzaileek emakume indigenak sari moduan hartu eta etengabe jazarri zituzten, baita opari moduan eman ere. Arraibitxi bat edo fruitu exotiko soil bat balira moduan. Buruzagi indigena askok ere emakumeak txanpon truke erabili zituzten, konkistatzaileekin aliantzak sinatzeko asmoz. Ezaguna da Malintxeren kasua. Malintxe, Tabaskoko indigenek Espainiarrei emandako 20 emakume esklabuetako bat zen, eta rol garrantzitsua jokatu zuen Mexikoko konkistan. Hernán Cortesen interprete, aholkulari eta bitartekari gisa. Hori gutxi balitz, bortxaketa horien fruitua erditu zuten askotan, kolonizazioan hain garrantzitsua izan den mestizajeari bidea emanez. Konkistatzaileen artean ere baziren emakumeak, hasiera batean 125 inguru ziren, baina denborarekin kopuru hau handitzen joan zen. Bortxatuak, esplotatuak, ezabatuak eta ahaztuak izan ziren beraz, emakume horiek guztiak. Aruma, Dayami, Zamara, Amaiti. Konkista zein kolonizazio osoan zehar erlijioak garrantzi handia izan zuen. Espainiarrek Amerikak evangelizatzeko baliatu zuten egoera. Eta zehaztu ez dugun arren, baita euskaldunek ere, soldadu konkistatzaileen artean lehenik eta esklabu trafikoan ondoren euskaldun asko baitzeuden. Sorpresa! Garai hartan, erlijio katolikoa jarraitzen ez zutenak basapizti moduan katalogatzen zituzten eta jainkoaren irakaspenen bidez indigenak etxekotzen saiatu ziren. Eduardo Galeano kazetaria eta idazle uruguaiarrak ederki azaldu zuen. Etorri ziren, beraiek Biblia zuten, eta guk lurra. Itxi begiak eta errezatu, esan ziguten. Begiak zabaldu genituenean, beraiek zuten lurra, eta guk Biblia. Bum! Ezinbestekoak. Kaixo, Daniel naiz, eta hauxe da Europar konkistatzaileei aurre egiteko nire ezinbestekoa. Macuahuitl bat. Macuahuitl Mexika edo Azteka gerlariek erabiltzen zuten arma mota bat zen, egurrezko pala moduko bat zen, obsidianazko harri printza zorrotzak alboetan sartuta zituena. Hauek, kartoizkoak dira. Konkistatzaileren bat gerturatzen bazaizu katarroak kutsatu, lurrak lapurtu eta horrelako kirolak praktikatzera egin helikopteroarena zure Macuahuitlarekin. Orain eskuragarri 6 ordainketa plazo eroso-erosoetan. Mendeetako espolioaren ostean eta Frantziako iraultzarekin, aro modernoaren amaiera etorri zen. Guillotina horiek sortutako oihartzuna mundu osoan zabaldu zen, bereziki kolonietan. Garai horretan hasi ziren Hego Amerikako lurraldeen independentzia gerrak, kasu batzuetan 20. mendearen bukaerara arte iritsiko zirenak. Gaur egun ere badira oraindik zuzeneko edo zeharkako kolonizaziopean mantentzen direnak ere. Beraz, bai, historia ez da amaitzen, aurrera dirau, eta guk geuk egiten dugu. Do it yourself, egin zazu behar duzuna. Eta ondoren, kapitulu guztietakoa, merkatu libria, zapatilla, galtzerdiak, kaltzontzilloak, zetaren bidearekiko txiste, izugarrizko inventibo eta imaginatiboak, EOA eta olimpiadak. Bitartean, hor konpon, eta jan bonbon. Historia interpretazioetara zabalik dago, dakiguna denborarekin aldatu daiteke. Akademiak aurkikuntzak egin ahala moldatzen doa, akatsak egiten jarraituko dugu.